Bai, bueno, ja azteko ordua da. Bueno, azkenengo apuzka bat amoldo arte, txungu. Egunon, gaur aurkezpen oso berezia netzako, zatik alde batetik Anton kuadrilako laguna, oinetierra, eta bestetik auzoko laguna txiki-txikiatik. Orduan, bueno, bertan giro honien egoteko moduan. Anton, bere bizitza laboral guztia, txokolate munduan egin du, lehenengo Zadorra enpresan, eta gero bihurtu zen Natra oineti, eta jubilau arte antxe duzan. Hainbat artxiboetan urte askotan ikerketa lana burutu ondoren, La amargura del cacao y la magia del chocolate oineti liburua idatzi zuen, lehenengo ordeaz, da gero euskarara itzulitea dauena. Eta da, justu hause, liburu mardu lau. Eta berak esaten dagoen, enziklopedia bat txokolateari buruzkoa. Gero, Klas txokolateroaren kofradia sortu eta bera lehendakaria da. Ondoren, txokolateizia interpretazio zentroko fundatzailea izan zen. Beste liburu bat egin dauko, Lapiko artian tituluakona, eta txokolatearen inguruko hainbat azokaren antolatzaile. Eta beste, Donostian, Bilbon, Baionan, Tolosan, Eibarren, Arrasaten, Oñati eta hitzaldiak emandakoan. Hemen, ikusten da alde batetik Anton bere txokolateizia interpretazio zentruan, gero txokolate tabletak oin ataratakoak, oin dala urte batzuk ataratakoak, baina lehengo eskerrien ikusten nian zar horren ordezkuak eguneratuta, eta gero erdian jarri dago kuriosia emoduan, lehen mutikotan edo mutiko neskatilak ginen eitzen ginen kolezioak, ezta? Albunak, behian ikusten da Juanito Zador, Las aventuras de Juanito Zador, eta goizean, Loyola Txokolate Fabrikako, La vida de Jesucristo, eta futbol talde eta kirolarien albunak, eta kuriosia emoduan. Eta, horrekin, lehenengo jarriko bideotxo bat, 2 minutu ingurukua, pitzen bat, labur, txokolatean prozesua ikusten dana. Eta gero, berak esan dakoan, daztatzen joango gara txokolatea, zatika, lehenengo banatuko txokolate zuria, gero esneguna, eta gero baltza. Orduan, aukera duku itzaldien zehar, txokolatea zuzenien daztatzeko.
Da? Bale. Egunon? Txokolaterua. Bueno, Jesus maik esan dozten txokolatia eta oinatiko txokolatiek eta berbaiteko. Txokolatia, bai, baina lehengo berbainbiena kakauana. Kakao barek ezilekein txokolatia. Hauxea kakaoa. Nun sortu zen kakaoa? Orinoko eta Amazonasen bitartian. Hor Lopera Agirre bilizan abentura egiten, da gutxi gara bera hortxe zen. Aztarnak agerketan dira 7-8 bat urte. Horre hango jentiak, oltekak, olmekak eta honek eron zen, Mexiko aldea, Yucatan, Chiapas, hortxe eroan dauen, da ninauen landu. Da ikusi dauen ze propiedade dakon. Horrek eurek izena epinitxauen kakaoa. Zer euskaz mogon, kakaoa. Da euren nahi hizkuntzan, autoaren hizkuntzan gura da usatia, jangoikuek emundako frutua. Eta jangoikua zen Quetzalcoatl. Eurek mundua dakoina zen oso ona. Gero, hori kakao hori, hartzen dauen bakarrik goiko jendiak. Betiko moguan, txamanak, elizako gauzak, mandamazak, obiaketan dauena politikoak, eta gerreruek. Eta hartzen dauen txokolatia. Bakutza bere gauzak iteko. Gerrerua pa jartzu duteko. Anekdota badao gaina, bueno, eskrito badao ipiten, estos pequeños energúmenos corren por el monte y no les podemos seguir. Eza, hemengo espainola frantzianean, ikusten dauen, mendira fatezia, altzak bajau, eta eurak ezin jagoen inori. Da zehat izala esaten dauen, da zala kakauatik. Kakaoa. Eurak landu dauen, eta Europeua fanzienean, izian kakaoekin jabetu ez, arrapo inagoen nango kakaoa. Zati honek txampona zian, zuen merkaura fate zinean, eta horrenkatzen zaren, kakao aliekin. Atzen duzun letxua, bi ale, o koneju bat, amar. Hortxe, gauza dia. Eurak jarretxo benitzen kakao horrekin eta lortu da benitzea txokolate. Txokolate berriz izena eurena da, nautalek injakua, olmekak injakua, eta gura bezatea agua amarga, txoko alt, agua amarga. Eta oso mikatza. Da Ameriketan garai hartan ez honen azukarrik. Zerriken dauen, euran gauzakein, eurak espezieekin eta iken dauen bete eta batzuk jangoikuekin berbaiteko, alusinogenua botata, beste atzuk kakao bakarrik otzun jartzu zialako, eta gero bestea alto estandineko zea zian, txokolati hartzen dago. Europia hauek ikusi honen han hori itxezala, hartu eta ona ekarri dauen. Baina tardadaren gutxora bera 60 bat urte, ona ekarten. Zatik esan ona etxakon guztetzen. Eskrito baten beste baten ipitzen dago, este líquido no lo toman ni los cerdos. Idatzitza, osea, que nahi invento bestia bape. Europeak arrapo dagoenean, ekarri dagoen lehenengo aldiz, Sevilla eta Cadizea. Zati zian, puertos koloniales, esatetxa guena. Beti kanpotik etortezian barku danak, pasajezea, Bilbo horretorrik, ez ebesta. Handik etortezian ikartzen dagoen horra, impuestu paiteko. Gobernuarek, gehatu zian, los Austriak gehatu zian, 125 urte monopolio bezala. Eurek saltzen dagoen bakarrik. Zeinei, universidadiei, eliziei, gerreruei eta zantzai. Laurrei. Nora, da nik usi, universidadian dauen fakultad de farmazia, fakultad de medicina, eta farmaziako gauzak iteko, zer da ekizue, txokolatia eta kakaoa, behoketan danean, likido bihorketan da. Ara, botaten dauen medikamentuak, otziketan jare, etxezen gogortu. Baina gogortu inaurritek egiten, kutsaileekin, tantanak, tantan batzu botaten dauen, eta tantan horrekin, zan pastilia hartzen duzuen potzikan, eta ibilti zenean ze pastilia hartu. Hortik hasi zen, pastilan izena,
Mila soinatin bakarrik, unibertsitate danetan. Idatzita hau, Alkalan bebai, Salamankan bebai, Valentzian bebai, holako lekutan hemengo antzeakoa diala. Da eskrituak, gutxi gora bera, igualak. Kakao hortik etorri zen. Urte batzu behan du hau, egiten dauden, elizaketan egiten daudenean, alto estainminekuek. Da kakao horrekin lortzen daben, azukarrekin nahazketia. Orduan zen, dultzioa. Eta lekuek oinatin, zenbat txokolatexak ez dira. Dia lekuek txokolati edabera iken dauena, 12 leku desberdina dira. Gutxo dabe armarri danetan. Osa horre gehiago zatia jende nausitzen, euren iken dauena. 2007 eta 2010 hasi zen el boom del kakao. Zeratik, Real Compañía Guipuzcoana de Caracas. Zon duzu esekula hori? Bueno, Real Compañía Guipuzcoana de Caracas izan zen, enpresa bat, holding bat, hemen inguruan, holandesan kopisa bat zen, hemen inguruan handuzena. Dakon, 200 piku barku euren dako. Eta langileak 56.000 agerketan dira batea lanian. Gipuzkoan, barkutan, Caracas'en baino gixo Laguaira zen, eta handik ikarten dagoen ona, pasajezdik, Sevillatik eta Kaizik pasau bitartian dan impuestu paubidarrian, agerketazen dekarten dagoen Donostiko portura eta pasajezea. Eta diru ikarten dagoen ona. Azionista dauzen, unibertsitatea, oinatiko beste lau bat agerketan dira, eta kakao hasi zen orduan nioten. Hanbe, oinatin beba, izatik, oinatin epoka hartan dakon, isa 5.000 biztanle, asko zen. Gaine be, dirua doen. Da orduan, jarriketan dagoen, txokolati egiten. 2008 aldatu ikin dut pitxeman gauzia, eta eurak txokolati egin biharrian, ikin dagoen al gusto del consumidor. Zer, ikin dagoen txokolati egin biharri, eurak hartzen dagoen euren bartuluak, eta ekartzen dagoen itxea, euren itxea, txokolati egiteko, ekartzen dagoen saku bat, eta saku horrek ikin dagoen, lando, hainbeste azukarrekin, azukar gutxiokin, urunakin, dana gertatu. Da tabletakin biharrian ikin dagoen, Joseme Gorrotxati izan da, astu mogokilek. Bala etxe zian, urte batea omentzen manteni egiten dana. Hortxe hasi izan, tabletia hasi biharrian, botatzen duzu. Gutxo gora erazaten zian, 15 gramo, kitxaria, una jikala, kitxala bat zan. Doize da, neurrizia, persona baikutzek hartu bihauen txokolatia. Geurakin eta hori danek. Hortxe hasi izan, gutxo gora bera. Oinatien horta dedikazien zan 6 enpresa, 6 taller, horta dedikatze zianak, eurak txokolati egiten dauen, baina jende horrein jako beste motakoek, al gusto egiten dauen. 1753an, aherkatan di oinatien, 11 kontratu txokolateruenak. Zerake, jendiak, kanpotik etorte zan, aherkatan dia, Kantabriatik, Riojatik, Naparrutik, Araba eta Gipuzkoan, txokolate ikastea oinatira. Aherketan dira, da zuen. Iken dagoen 3 urte. Ze importantzia esango zen, aherketan dira, hortan firmauta, bai txokolaterua eta bai mutikua. Eta aikama, bai. Osa, horrek gero esatea, ziala, gente pudiente. Hortxataten dagoen 3 hori. Eta horrexek, aherketan dira, txokolati xadanetan, da gero itxezan hemen 3 urte, da fatezian. Debekatuta ekoin kalea batia, bakarri fanbizian, o Andriekin, o Amakin, o familixako batekin, o meseta, hola, zati bestela iken dauela, sekretos profesionales, atzike pitzen da hori da noi, hau celebrek isa, Jesus mehaik esan dozte, ordu bete baino lehena bakauen biotela. Nik eoleke 4-5 ordu berriketan, mientras adure la garganta, seguimos. 1805an, aherketan da, Manuel de Humerez, oinatiko abade bat, eta jazte txau karta bat, bere jobiari, eskonbarrisa, da zen txauen, kontu zibiltzeko txokolatiakin, euskeraz da bidatzik, euskeraz, kontu zibiltzeko txokolatiakin, zeatik, beak ikusi dauela, jendia,
nausisia eta buru honekin lehenengo ospitale eta gero infernura jantziala. Idatzitza hauek Gerardo Elorzak emundako gauza pitxik pila bat dauz. Gehor barruan dauz, beste gauza batzuk. Bueno, 1880an, hasi zian fabrikatxuak, 6, 7, 8 obrerokin lanien. Lehenengo izan zen, txokolatez gereka, kalezarrian dauena, izarraitz onduan, izarraitz ezan da gutxora danak enteaitzen geharen dauen. Loyola, bueno ez gereka, gero ez ezan onena, eta gero, beste batzuk, eta azkena izan zen Zahor. Eta gure etxe ondoan, xeoan, Loyola, kriston enpresia, hane zazpirun da piku lanien ibilitza dauz, baina, gauza danak esaten da mauan, industria baten, familixeko esaten la tercera generación no termina. Aiajunak 26-27 ordu lana egunero egiten dauen, semiak 12 bakarrik eta beste 12 gaztaitzen, eta atzetik datorrena ez dako denpore dana gaztaitzeko. Eta eta kontua, eta nik ikusi zuten, fabrika dana, txokolateru eta beste gauzen ape bai, dana desagertu dira. A cobrar y todo, osea, que ez dago ez da. Eta lehenengo honek orbea, gereka, esan zen, oinatetik lehenengo txokolateak Madridea eruan dagoena. Javier Gereka, esaten duzten, Javier Gereka, nire launa, esaten dagoen, coger el carruaje de Vitoria y iban a Madrid. De algo tengo esto va a perrotar marquilo, este que chocolate, siempre en invierno, porque nosotros éramos listos, era en invierno, da en urtingo salako. Bueno, oixe, eta Madridea. Urte batzu behandu hau, Zahorretik, urten dauen, espedizioat Kuwait. Oiz? Lehenengo txokolatea Kuwaitea erun ziren. 6 kamiono, segurola eta Starish Airport, arrasateko korrientia. Uñatein ez da duten arrasateko korrientia. Bakuan gauzela, akordatzen ez, zela 1981 eron zian lehenengo fabrika, lehenengo tabletak Kuwait. Behin honek arginarra etorri zanean, dauzen 7 fabrika oinatein. Hor ikusi nalen, Gereka, Orbea, Meitegi, Loyola, eta arginarrekin hasi zianean, orduan hasi zian ja kantiade gehiagoitzen, eta Zamorketan. Baina, inbertsioak ez dagoen haiten jarin zen. Orduan, Orbea, Gereka, hori danak jarin egon. Da gerak eta zan bakarrik, Orbea, txokolatexia dagoen lekuan, eta Maitegi, Loyola eta Zahor aparte. Horrepeia ezin jaben gehiago eta itxin jaben, eta gehatu zian Loyola eta Zahor. Guzelako olako celebri gaien, bizun artean kriston kompetentzia egiten. Lagundu inbiarrien da junto inbiarren bat abestiei. Arrixak ez baina izan tableta botaten. Pena izan zen. Hori inzanean, Loyola, hirugarren generazioak, inaben, zerrik aso, inaben gestino oso gizki. Da fanzian gaketan, azkenean, kaja laboralek hartu dauen, ipini dauen txokolatia labeko, izena labeko, zatigan zen lehen labia esan, eta laboralepe, inaben urte beteo 2 urte, eta jare dauen, da lokal lanak behatako. Dan, kartilak egiten dauen lekuen. Zahorre berriz, jarraitu dauen, eta gaine erosi dauen enpresa batzuk, Belgikan bi enpresa, Frantzien beste bat, eta Borritxek, dauzan Zahor internazional, ez zala. Da gero junto zen Natrakin, Natrak absorbio jauen, da horren zen kakautik txokolatia, danak eurek itxen dauen. Gero, bolsan sartu zen, kriston fallo esan zen, eta desagertu zen Zahorreko markia,
eta gepin izan natra. Hoi natra da, zeinen da natra hoi? Zeinen da, inglesak, ez da izen zuen. Gurekin ez dakit tratu izati guk oso txikinak gaielako. Orduan, gaur probabio zen txokolatia, da txokolate sorbea. Eta da, honek orbeak, lehen dauen, oinatien guk txokolate xeakon lekuan, eta 1954, Frantzien Iruña dan montado hauen, gerek orbea. Da oinatien gehatu zen, fabrika erdizekin, Martin Orbea. Orbeak jarreketan dau, eta guretako berezik egiten dozko txokolatea. Gure izenakin eta gure osakin. Da ni honitzen, 5 urte honatran, oso konzeptu dana aldatu zen, eta kitxo. Jarretuko kakauekin. Kakaua, ona lehenengo torri zanean, lehenengo kakauak, zian oso gutxi. Bakutzapa, igual zaku bat, o bi, o ez dakoin. Eta Real Kompainia Gipuzkoana Karakas etorri arte. Gero, industrializa bintzanean, argin jarra etorri zanean, egon zan epokak fabrika etorteziala, kamion bat, 2 kamion, kakauekin, egunero. Osea, oso gauza aldatu duen. Kakauak, berez dako, prozeso hortan, kakauak, Ameriketan itzen dana eta, sorto, Ameriketatik, jutan hau, txokolate zen beti gatzea behiketa. Kakauak, frantzesak hartu duen, europeoak frantzesak ziren, eruan dauen Afrika. Zati, bakar gileke, munduanien Ekuador partien dauz. Hasi, zan duna lehen, Venezuela esaten man zan, Venezuela, Afrikan gero Ghana, Costa de Marfil, Asia, Sri Lanka, eta gero Guinea Papua, Ozeanioen, baina hor bakarrik gildeke. Tipo klima olako. Zatik, inbia da, bero asko eta euri asko. Baina, zuaitzak, iken dau, zaila, juntaikia, ikusi bai, ez dut, markatu egin duzu, baina txokolatean, tutan postura baten, zuaitzan arboria, osea, kakauak, zuaitzarako, goiko partien dako horrixak. Eta frutia, hau da, iken da azpixan, zeatik honi eta lora epez etxako guztaiken, ez euskirik eta ez eurik, da horren iken da inbernaro bezala. Zer mazeiken da, ez donek eta ez lorak, ez dakisei ze egunetan bizitian, inbernaro bezala zela dauen, orduan, hau urten aurretik loraketan da egunero. Frutia egoneke errama baten, frutia, loria, beste arrama bat, beste fruta bat, da dako, gutxi bera urtian, olako gurteten dabe, 250. Zatiketan urtian zemate egun dakon, gutxi bera da, bat egunian. Osea, kefan bizara, hartu kakaua, da motxila eta ekarri. Eta normalian, honek itzen dabe, 300 da piku arbol bakutza ebatu itzen dabe. Eta kontua, hau, zuaitzien dauenien, pixeikien dau, kilo bat. Eta prozesuen bitarte ez hemen dauzen aldiak, bakarrik pixeikien dabe, 1 gramo. Osea, behatziron, prozesu hortan itzen dira, beste hau zaltzik itzen dira. Bendo. Segura esatia, eukitzimo 1 gramo eta batzema haue eunian, 200, azemat urteten da, jateko ez. Mia lana zein egiten daue, baltzak, umiek, sortu umiek. Hemen talde bat dau, ahantzasun, ekarten dauela jente programak indauena, barrogiakin, o kanpotik egitorritxakuak, proiektu homrekuak, da ekarten dabe arantzazio bat egoten dira 3 egun hor. Da betik etorten dira bat txokolatisa. Da tokotxaten bat, da zentxaten, donde vives tú también habría cacao. Yo nací debajo de un árbol del cacao. Ay, ¿qué? Es muy triste.
y hasta venir aquí no he probado lo que es el chocolate. Ota 2 urteak. 4 urte tardadoen Costa de Marfiletik Bilbora tortilla. 4 urte. No voy a contar porque me hicieron de todo. O sea que 4 urte. Eta gero ondiekan kakaua. Horatik, ez du aprezia egiten, txokolati jaten dunean, zema lan iken dagoen, zeinek iken dago lana. Go txokolati izan asko txuen iken, baina horri pai. Horrek iken dago lana. Lana eta gaine oso gaixotasunak hilitzezian da, no. Ezima kobrao bez, han tripatroke bakarrik iken dago, ez dako idiruik. Tristuria moten dozta ikusitza bakarrik. Teiu, artistia. Bueno, hemen kakaoekin eurek lan egiten dauena, da, hau batu, kendu, zatitu, zabaketan dago eta barruan dago saliak. Hau ziku dau, nio, ez dara gaketan dira peuta, dauzia. Kakaoa da, mikatza, ez, oso dultzia da. Kakaoa da oso dultzia. Orduan, aliak, zabaketan dago aliak, ze paseiten da? Behin, prozesua dau, fermentazioan prozesua, kakaoa galdaketa biken dagoela, lehenengo jaixotun danean, oza, urtetzen dagoenean, kakaoa da, zuixa eta dultzia. 3 egun barru, fermentatzen danean beruekin, transformatzen dago, bihurketan da, kolori aldaketan dago, kolore iluna, kakao moduan iluna, gero dako sabore desberdinak, segun ze motako egian, gero da koloria eta koipia askokua. Horritxe dira. Lego prozeso importantiena diena. Kakaoak dira, adibidez, mahatza moduan. Ez dako zer ikusi mahatzak munduan iniken dira. Por ejemplo, Jerezeko mahatza, Riojakoa, Ribera del Duero, Argentina iniken dana, Frantzia iniken dana. Dana dira desberdinak. Kakaoa bai. Segun ze motako, segun ze tratamentu dian, zati fermentazio dana da, segun zema denpora hartzen da euskitan, segun zema fermentatzen da, ekuko sabore bat, o beste bat. Mahatza beguala da, eta batu arte ez da jakingo, ze graduazio dako, no zer. Eak mahatzakin behitzen da, gero, nahaztu egiten dira, graduazio geixo eukiteko, gutxi eukiteko. Kakaoekin berdina. Eta haten mozu kakao bat, dekosten mozu, usain gutxirakola, botatzen zu kakao usain duna. Eta kakaoekin, segun zelakoek egiten duzu. Aldibidez, Rike, zuixa, zein azten da? Bale, zuixa. Koipiak, kakao horrek, nizto behar, Ez. Kakaoa dira desberdinak, da horren ikin duzu, segun ze motako txokolate bizu nikia, erabiltzen duzu posturat, txupau txokolatia. Txupau, horrekuko beste gauza batzuk. Eta behin kakaoa, landua honien da hori da nahi, iken da tostau, zagorek eixo eta bateko, eta behin tosta iken danean, iken da iso eta prentzau. Prentzau nahangia moguan, hori xo iken da moguan, da prentza iken da, eta urteten dau, koipia eta barron gehaketan da patezikua. Goiko partia, tritura iken da, eta da kakao holtza. Da, azte alde bat da koipia. Txokolate zuixonek, dako, 3 ingrediente. Zurixa, hau zuixa, azukarra, esnia, eta koipia, manteka de kakao. 33. Eta gero dako beste gauzatxo bat, oso dultzia zela dan, txokolate zurixa honek dia letxe kondensada moduan. Zurixa, da koipiatzua, eta oso dultzia. Da orduan botatxago da, jogur de limon, pitintxo bat, eta kontrabestaiteko pitin bat hori dultzuri dakona, goxotasun hori dakona. Osea, txokolate zurixa dakonak. Kakaoak, koipia honek egiteko, dauz
kakao berezi batzuk, segun zen motako geixenaria, Costa de Marfil eta Ghana, urteten dauena, 150 prentzaiken dana da koipia o olixua. Osea, que likido dauen izate txarra olixua, manteka de kakao. Daak, gogorketan danean oixea. Manteka de kakao, sortu zen, holandez batekin ja, Van Houten, 1803an, lehenengo aldiza sortu zen koipia prentzaikien dauen makinek. Eta lehenengo manteka de kakao, hasi ziren, txokolate ekitiko apartetik, Espanetako, manteka de kakao. Lehen, txokolate, kakao egite zen, pastilla egiteko. Ba honek, koipia egiten dau, medikamentua nahaztu, fineua, supositorio. Horretik, eta idatzik hau, zela egiten zian Parnasioko 1800 medicamento supositorio para alternativas de mal de estómago. O sea que... Rike, ez nia. Hori da txokolatero izan daba, O sea que... Hau ez, besti guztetzen egin. Oie, guztiko ez nia. Ez nia dako gauza bat. Euneko, koloria aldatu ja, ez da zuizia bakarrik, dultzia da, zati dako, 33 azúcar, 33 leche, 33 kakao. Antzea da, bestien antzekoa da. Baina ze pasatzen da, kakaoak janitxau, azukarre, janitxen da azukarra. Da, azukaratzen da, dultzia, baina da, jateko zuizia baino, zamurroa. Ez da hain dultzia ez da. Horxelako, diferentzia horxelako. Kakaoak zuizia egiteko erabiltzen da kakao bat. Esnia egiteko erabiltzen da 2 o 3 kakao desberdinak. Eta zutitu batzea. Baltza. Eta baltza egiteko ikutzen dau zehun ze motako edan da, ze porcentaje dakon kakao desberdinak. Ezaleke 8, 10 kakao desberdinak. Betik esaten du, txokolate egiten danean, betik esaten du, kakao baltza onena da. Kakao baltzak kontu zibilu dira zati dako, segun ze kantidade dakon, propiedade batzu dako, dultzio bada, gutxio. Normalian geixen gaztaitzen dana, konsumitzen dana, 150. Ordan eta kontu da. Txokolate baltzak egiten dianean, egiten da. Lehenengo esnia kendu. Da gehaketan da. Azukarra, koipia eta kakaoa. Hoi porcentaje honein, egiten du. Kakaoa 55. Azukarra 55. Segura bezatia. Azukar baltza, kakao, txokolate baltzak 155-ekuak, dako, zurixo baino eta esnia ba, azukar geixo. Hortxe bide dira kontuz. Naiz da baltza esan, azukar geixo dako. Kakao bere ezberdina, mikatzago da, eta hauen kanbio, fintxuago da, zeratik, kakao finak dia, eta honek dako 85% de kakao. Osea, dako, kakao asko, diferentia, finaua, eta azukar gutxio. Osea, que hiru txokolate probaduzo, eta hirura dia totalmente desberdinak. Bata da, txokolate zuixa normala, bestia da esneuna, eta bestia da kakao 85. Gero beste batu dauz, 95, o beste batzu dauz, kakaoak. Lehen izan du kakaoatik prentzaitzen danean, gehaketan dela torta bat, o xiku egiten dana, iso egiten da kakaotza. Kakaotza erabiltzen da daneako. Baina dakona gauza bat, ez dako koipeik. Ordean, eozen gauza egiteko botatzen duzua, emoten dago, saboria eta koloria, baina koipia ez. Da zeinan kakaoena karestixena, koipia.
Horren kakao botatzen duzu, eta ebili behar nada kontuz etiketak ez txokolatikin bakarrik, danak. Etiketak betik efan bidea. De mayor a menor. Zo produktu bat ikutzen mo lehenengo azukarra, kontuz. Oso dutxi da, azukar askoako. Mira, lehenengoa, azkelengo 85 probaduna, ikusten duzu, adako, lehenengo manteka de kakao, o pasta de kakao, gero azukarra. Oso diferentzia. Da euneko kakao batzen mozu, adako euneko kakaoa, baina ez dako bape azukarrik. Horretik, txokolate danak dira desberdinak, kakaoa desberdina dalako. O azukar geixokin, o azukar gutxiokin. Zer diferentzia dago, horretan agertzen da batzutan kakao edo manteka de kakao? Hauxe, zuk kakao aliatik tostau eta dana iken duzunean, behoketan duzunean, eta azala eta dana iken duta, behoketan iken da urtu. Prentzau iken duzunean, urteten du manteka de kakao. Osa, pastatik, pasta de kakaotik urteten dau, alde batetik kakaotza, eta beste alde batetik jausten dara, tantanka, olixoa bezala da. Zuk olixo bat ikusten mozo, olixoa prentzaiken da, Andaluzien da iken da, laparruen bebai, prentzaiken danean, barruen gehaketan da, olejo bat orta. Eta koipia olixo urten iken da. Hemen olejo iken dana, tritura, isu eta garbiruta da, kakaotza. Da bestia da, manteka de kakao. Zer bazeiken da, manteka de kakao, zaten dana, jole, eske txokolate ez neunak, euneko 33 dako koipia. Eta baltzak gehiago. Zati dako, esaten modu, erdixa, kakaotek erdixa koipia esaten bada, euneko 85 esaten bada kakaoa, hain erdixa koipia da. Osa, perrotapiku dira koipia. Osa, baltzak dako koipia. Eta duzu, bai? Oixe. Etiketak importanteak, oso importanteak. Behiratu inbia, ze porcentaje dako, doi da noi. Eta gero, adibidez, kakaotza, zetako da? Kakaotza, adibidez, itzen dana, markak esango, digu da, kolakao. Kolakao, beheketan duzu, ze porcentaje dakon, ipini besta hoitzen, kantidea, bai, lehen ingredientea da azukarra. Eguneko 72 dako azukarra. Eta kio dako, kakaotza, baina oso gutxi. Eta dako, beste oso batzu botatzen dagoena. Kakao zati botatzen da kakaotza, kolorietik. Kakao pelen esan du koloria da, aldatu ikin dagoela, kakao baltza, oza, kakao danak ez dira berdinak. Kakaotza erabiltzen dago, kolakao iteko. Zer, behiratu ingredientiak eta ze ordenetan dauzen. Horrekin nekuak usu. Beste badau, nozila. Krema kakao. Abestixa da, eso ez da. Leche, kakao, avellanas y azúcar. Buelta emun bitxo. Ez da bezetako balixo. Zati, lehenengo dako, azukarra. Da gero dako, koipia. Manteka de kakao ez dako, zati, manteka de kakao, epikin muso, ez da guntakik, gor dagoelako. De epikin dabe, aceite de palma, o aceite de girasol, o aceite vegetal. Olixo, txarrak ez dira, baina kakao mogun diferentiek. Orduan, dako, lehenengoa, azukarra. Alderantziz, abestixena. Azukarra. Koipia. Pasta de avellana triturada. Egiratu zenba dauen? Ze ingrediente dian? Eta, eosten dozu, hilibetian, da hondikan krema gondo mutiko mogu ondo. Eta inkluso gordeleke friorifikuen. Biuze krema bat oso nahitia txokolatiana. Atzen duzu hoixa, atzen duzu txokolata bat, da zartzen duzu mikroondazian, o txapagainen ipikin duzu. Biunketan danien ipiniola. Eta honen abizuzten datuta, honen abizia. Bilketan ez zemien, eta nik oine emixen mutno zemien, eta iken da honien. Ja, bitu. Txokolati bat azeke seguruzuna, baltza, hoxia. Krema hona. Kolakao moguan egitea bieso. Bueno, kakaoak larri botari horrein botako txate hau.
tableta txokolate saltzen duzu baso esnean, jaeten duzu urketan, egiten duzu, eta ez da, seguruzu modukoa. Ez duzula ezer janbier bakarrik kakaoa, azukarri beze zamurra, eosten duzu kakao hautza naturala, botatetzu esniari, neko mikatza hau, baina zuk ikusiko zuk zer egiten duzun, oestixa bota, azukarra, guzuna. Mira bengo behitu, ez du beheketan etiketak, ez du beheketan. Pan socorrido, oixa, bakizu zemeat ingredienteakon, lau, uruna, legamina askarrixa, ura eta gatza. Itxien betek ikutzen du, ikisa gexenok, pan socorrido. Ari behitu, zenbate, pan socorrido da, angoixen egoten dana, biuna, gabonetan egosten duzut handia, azte santutan biuna dau, que vale para todo, para comer en frío, en caliente, tostado, con crema fría, crema caliente, con sal. Behiratu zenbate ingredienteakon. Amazazpi. Uno para que le compense al otro. Oso, dana dauz eskonduta. Etiketa behitu. Eta basarriko gisa hozi. Goño. Bai. Oinatin ze importantzia ikuidaren txokolatiak, ulma bertatik sortu zen. Bai? Mila 1956. Oinatin dauzen, 8 fabrika txokolatea, eta hasi ziren mekaniko batzuk konponketan, txokolatez ez. Talleres Maiztegi. Da hasi ziren, fabriketa faten, da orduan, Zahorreko gerentia, o jefia, Inaxio Egaña Lazabal, zerrin jauen, fan batzu Frantzia, da erosi duzu makina bat, ona ekarriko zu kontrabanduan, zatik ezin leheken egarri, hemen ekarriko zu kontrabanduan, eta zuek egin bizuena, mantenu, eta ikusik ero, zela fabriketan, zela egin, o zela montau, o zer. Inauen, oinatiko listuak, zer inauen, hartu de japonesa moduan, hartu, kopixo, da egin. Eta mejorau, gaur egun batak kontu nondi da bizet. Lehenengo presidente izan zen, Lazabal. Oixa, txokolatietik zer ikusi xeako. Ondiokan be, daako zer... Aitea txokolateroa eta zemia urumako makinistia. Galderak. Txokolata izan, txorie semie kompetentzie etxekin, fabrikatik urten, bere kontuz negozio defini eta abar. Eta, bueno, txoa danez haitek, zolte zinuen tabletak, eta izan bat gramoku izango zein orduen, lareunio, bosteunio, eta, hainbat zeetan, txuria saltzen presio baten. Eta semiek, igueleko txuriakin, eta berdin eta merkia saldu. Eta zela hau, haitek ezin ulertu, ze pasetezen. Karo, txuria danez semiarek trampi ikenen, eta lareun gramoku izan semiarekin, irurun de laroiku efini, gama gutxia efini, eta ordu merkia, saldo, ez? Eta gero hori, horako zer dira, nik kontaun justen hola anedota moruen, eta isi zinko da nerestan. Ez, beste nizakula ez dut entzun hori. Aitea listu esango da zan, semia bebai, baina hazien handauzena beziztuak. Eta ezuk ezin uzin hori. Etiketak, gezurrik ezin jabe pini. Gezurrik ezin jabe pini. Ez pixotan, ez ingredientetan, eta ez ordenean besta. Gezurrik ezin jabe pini. Anedota mugun esan dut saltzailea, bat, Bizkaixan, behar Riojan honetan, Bizkaixako zonia eta Kantabriako eken daren saldo. Eta Zahorreko markiak gutxi eostezan, zidan zalako. Bai, semi eta lagun nahi txani, Andriari txani. Fan, behar da zuen, mire da, fan dende eta bai, eta eskatu Zahorreko txokolatia. Pues no tenemos. Yo peste bat ezan, handik egun batea, eta oie, quiero una marca de Zahorri. No hay, no tenemos. Altzan saltzailea, Carlos, vea. Oye, soy viajante de Zahor. De Zahor, trae aquí txokolate. Hori bai, hori entzun da ekot, baina
horrena pixuena eta adibidez hori izaten dena patatarriak, volumena iguala ekoia patata gutxio, baina pixu epine biuzu. Ingainetzen da biztaako, baina ordenketako ez. Eta zaila da, hori izan duzuna, netako oso zaila da. Oso zaila da. Ikigualdok Mercedesea pizza bat erotia biok, eta 10 sentimetroko erundean zotziko erotu mok. Zer? Ez da, oso zaila da. Oso zaila da. Gaur egun honez hartzen dira gauza danakin. Zuk porcentaje bat ipitzen duzu, txokolatiana depitzen duzu, 4% de almendra, kontuz, zatik irabili biau, 4% de almendra. Eta eukiten mago 85% de cacao, la suma de manteca más cacao tiene que llevar 85. Zatik eurek analize bitzen dabe, beiketan dabe esan da zer. Sanción, hala, hoxia. Beste galderen bat? Zuei, nago zauzet. Behitu gotzaten, hemen inguruko supermerkao handi baten, txokolatia eruan, eta zahorrek egiten dauden beste marka gotzen dako txokolatia. Da txokolate berdina, da presioa desberdina. Zahorrekua asko, eta marka blanka, eta produktu iguala zan. Galdetu intzaten nango jefe, eta hauta ze pasekin da, eta abizo kontua, beak eosten dauden, ahi esango, eroski igual, ez da, esan eroski, baina eroski. Eroski egiten da, eta behi zenakin. Ahi pinileke estanteixan, bera gura moguan, ekarrileke bera gura moguan, eta pinileke bera moguan. Eta aparte, zuk erosten duzu gaur, eta pagaitzen duzu, a 90 diaz. Salduta gero, ondiokan, pau behi dakuzu. Eta besteekin kanbio ez dago hori. Dauruz etxo, ze diferentzia dauen. Hori bakarrik ez. Estantixan, ze alturetan epitzen duzu, presio desberdina da. Eta, hori bakarrik ez, aldamenean, anaia zin jauen, igual. Zake, aldamenean epitzen duzu bat, kabesti xauala, bai, oso guzen, merki usaten ez duzu saltzen. Hori bai, hori entzun dako saltzaileko eta alako gozekin. Ne kuriosidadetik ez, enpresak ez duzten bialdu. Neu fanitzan, ikustea. Anton, gaur egun natrak ze tipo txokolate o txokolate ekin badau, zer itezo? Geixena, biaketan dau, ziztarnetan, likidotan, txokolati egin ja, seguro zin moguan. Ni, por ejemplo, honak, xerbot, erau fabrika bat. Da gaztetxe zut urtean, 30 kamion kakaua, o txokolatia. Baina desberdina, bat txokolate zuixa, lauak eta itiko, o besta xerbot ez neuna, da horrek. Ifaten ez natra, da zaten daun. Gure xerbate txokolate bat, euneko 36 kakaua, azukar gutxiokin, zatik lau bat dultzio balako, eta koipe gutxi zatik bestela iken. Zubikin duzu eurak esan dakua, eruetan duzu txokolatia, onarketan daue, eta ixe. Horren erdixa hori izangoa. Mira hori beste erdixa da barrak. Barra dia barras energetikaz. Espainian dauen handitxuna beha izangoa. Barruan zatzen duzu zuku duzun barria, eta gainean txokolatik intapota. Baina natra, por ejemplo, izena ez duk ikusiko merkauan. Hora, ikutzen maian pieza batzuk itzen Mercedes handako, eta ire izena ez duk hartuko, baina ire piezak hain zazak hemen behiguala dok. Elauan ez duk ezartzen zein egiten dagoen elaua, bueno, zein egiten dagoen, ez duk egiten, eta baina partean hartzen duk, baina ire izena ez duk harketan. Bueno, beste galderen bat? Bakizu zeinak biaketan dagoen kakao asuntua munduan, lau enpresa. ADM, Cargill, Barrick-Callebaut, izan zain, lau dia. Daun ikusi ez zela txokolati jo dauen, ondara 15 urte, fondos buitre izaten dana, injauen, Ganan eta Costa de Marfilen, plantazio pila bat eosi, saldu produktuekin dana kakaina jabe, kortau, eta gatu ziren kakao barik.
No soy yo, Eta, oin itzen dago, ondia, 6-7 urtean, txokolatiak, kakauak io dauela, baina un 250%. Ja, aurki hasiko apitxo bat bajetzen zati normalizadulako. Da honek, enpresa horrek injauena da, ez dia Nesle, eta honeken Nesle da oso txikinak. Txikina dira, zati Nesle bakarrik itzen da, bakarrik. Kakaua ez da dedikatzen da, txokolati egitea, alimentazio gauza egitea humien dago puriak eta edan epina. Kakaura ez, horrek itzen dago, natrak itzen dagoena, kakaua erosi. Natrak ez dago plantazioek inunbe. Horrek itzen dago, kakaua erosi. Nune osten da, Chicagoan eta Londresen, hor dau, bolsan jolazten dana eta hor txera behitzen da, irabazi hor txikin da. Eta tardaiken da, zuk gaur erositeako kakaua, jakin bestak izuzelako etorrikoan, da handik bihile bete atorten da. Darren behiketan duzu, garantizia batzuk emoten dutzu, mihortxean da kakaua. Mina dia, 4 enpresa. Eta 4 enpresare hainketan daue. Aceite de girasol, azúcar, kafe, soja, trigo, hori jateko gauza danak eurak hainketan daue. Eura maneja iken daue. Hau este presio bajau iken du, ez preocupa. Etxau eixo. Naiz da galdu, naiz da almazinen euki ustolketan. Presio gora iken dagoelako, ezetako biziorik. Eurak? Inversoriak zentralak mundu zen, bata, konta, 8 zentralo da, mundu anien. Segun zer, bat arrapaiken mabe, beste kentzen diat, ez dako, sede zentral, ez dako, zati gaine, ez da marka ipestako, eta txoko interesekin. Horri, eta kontu da, produktu horrei danak, ez dako izen bat. Horrekin ikin duzunien, bai dako zu izena. Baina horrekin ez dako zu. Zu kafia eosten duzunien, markia, fortaleza, ez dako zu. Gero bai. Horripe igual da bez, presioekin igual da bez. Hainketan naha dira, lau enpresa, baina lau enpresatan igual dauz, 10.000 persona lan haiken. Osa lan haiken, o sozioek, o guzuna. Zeintzu dian, gutxura bera, bai, presidentia, eta honez, baina horretuk, ipinitakuek. Osa, ez dira beha, cabeza de turco. Si te cortan la cabeza a ti, a mí no. Esan? A ber, nahi bi gauza etorri zat burura, hola, gogoratu naiz. Esan dezu Loyola, pasauzala kaja laboralea. Bitarten etxan egon enpresa ingles bat edo, etxan sartu niko goratzen, Cadbury hori da. Cadbury zen, bi enpresa sartu zen. Cadbury nateke beste bat, ezien aiau, Cadbury oso gutxi inoen. Baina, Cadbury esan sartu. Osa, Cadburyekin jauen, zati bat eosi, da euren produktu ekin rompeielo zan bat, txokolatia. Oso txarra. Ez da desan txarra honi. Nik esan dut bai, oso txarra zan. Bai zuze ingrediente dakon? Ingredientia, bai, ekizu zen, zeuke nola kristal bezala bat berdea oso, ez dakiz zer zan. Izena zan rompehielos, bai? Eta beha zan menta. Menta honean zan. Eukaliptu zaiken dana, baixe. Eta oso nada. Baina edo oitura falta. Oitura falta. Oin gabiz beti gauzak txokolatiak kangrejo hankakin, ez da, harrekin, beti galdaketan du, eta guztau. Eta guztau, bina, epoka goten dira, eta batzuk guzena. Oin modan zen jau, oin dau, txokolate Dubai. Doa da pistatxua. Bueno, eta gero beste gauza bat. Behone, komentau do neurrik eta hori, ez da? Zein? Neurrik aldaketa eta hori dana. Bueno, esan dezu, oin momentu hontan daudana kontrolauta, baina garai baten, hasi zanen, kontrol hori nola ematen zan. Txokolati eki askotan. Kontrolauta.
Baina zen neurri edo erabiltzen zien, oin ikusten dugu, lehen antxina, edo teilak iteko eta nola egoten zien paretatan, hori dana kontrola emateko, zen neurri edo nun agertzen zien, zeinek ematen zon. Etiketak? Etiketatan betik eta zeinek kontrolatzen zon. Edo zeintzu zien neurri, zebek zen neurri erabiltzen zituzuen. Yo te garantizo que lo que está en la tienda está bien. No estoy hablando de ahora, antxinan. Hombre, ahora no puedes hacer eso, antes sí. Ez, baina adibidez, ikusten dituzu, gauzak iteko garaien, ez zegoen oinbeste kontrol, ez da? Baina bai agertzen zen, bai udaletxetan edo, paretatan edo neurri batzuk, ez da? Ona etortzen dien gauzak, neurri hau euki berbe, kontrol hori zegoen. Txokolati iteko momentu, zen neurri erabiltzen zien eta nola ematen zen kontrola. Kontrola gutxi gara betik eruen da. Gauza gara, gauza raru bota, o gauza txarrak, holako gauza bat. Miazuk, txokolati ekin duzu nien, dakuzu, bost ingrediente bota bihozta, esnia, zuero, tal. Eta botaten duzu. Iken duzu, eta hau ziku dau. Ze pasaiken da, denpuriatik, eta botatzatzu 10 kilo gehiago manteka. O, kentzatzatzu esnia apurtxo bat. Ikin duzu txokolatia, eta, hasta que... Eta, baina gero, produktotan be, iguala, pixua, lehenko makinak eta ongo kestia. Ongo ekutxemo, 150 justo dako. Da, lehen ekutxemo batzuk, 145 o 157. Eta kontrola dut ezan, diferente, Gaur egon, ezin oso aldatu errezeta bat. Eta egozen gauza ezin oso. Da oiniztua, ez txaba abisaken. Oin denda baten dira, atzen dabe lau produktu, eurek behiketan dabe, zer dakon, zela dauen, ze pixu dakon, ze usein dakon, rosa raru dakon, probau, ona dan, txarra dan, normatiba barruan dauen, ez dauen. Fabrikan bertan be, dauz lau, o bost, o 6 persona hori iken dauena. Zati kontrola eta eroen bezu. Langileape, hankia sartu leke, makinea behixau leke, hortako dauz, laborateseko jendiak, arek kontrolatzen dauena, azkenian dauz kontrolak. Kontrol horrek, erango dira gaur bertan nire fabrikan nengo etxupa, 15 persona kontrolatzen dauena, ondo dauen, gizki dauen, daui bakarrik ez, hau izaten maa tabletia, proebe egin duzuena, atzen duzu, eta gorde biozu, eta fetxak aduzia diak entzo berte. Eusia. Lehenko kontrolak eta lehenko kontrolak, jode, etako zer ikusirik. Ez dakit. Nik lehenko bai hitxe zian, baina lehenko gauza normalak esate zian. 100 gramos más, no pasa nada. Medio kilo más, no pasa nada. Está bueno, sí, pues ya está. Lehenko itxurak, oitxe zian. Ez dako zer ikusi gauza bertiek. Baina ona bai. Ona lehen be bai eta oin be bai. Pasaiken dena oin, zuk esan duzunekin, garantizioa gauza dauela hori egiteko. Baina ona bai. 1990an, oinati zifan zan, Expedición Chimist, Everestea. Da Felipe Uriartek esan duzten, aia usiela gora. Eta horreta txokolatia zahorreko maletan da, motxila neozalako. Da gixo da. Anedota etxut, osea, que... Anton, beste detaiatxo bat, bomboiak, bai? Lehen itxizituan, bai Loyola txokolatexan, bai Zahorren, etxeko arrastoik, ez? Ez. Eta kontu da, lehen bomboiak, zuek ikusten zure fabrikako argazkiseak eta honek, euneko lado eta marra, dia emakumiek, eta dana lanien, eizakumiak enkargaua jefioa behiketan. Da emakumiak zer itzen dauen, abase de palu. Zukemen upinitza, hande bai kontrola gote zan, lanien burua jasoten dozu noez, bomboiak ipiten, hau, eskulan asko zan da. Gaur ezinuz, hori ezinuz egin gaur. Imposible, gaur dana makinea, ni makinea ipiten muzuen ezin ja, horrein zerrin jaue, Belgikan ehozi enpresa bat, da hango bomboiak, dana makinekin ikin daue, eta
espezializo egin bez gauza baten, ez da ezin jokin. Bai? Besterik? Bonboiak oinaten Loiolakoak eta Zaharrekoak fama onak, eta oso onak zian, Oso onak zian, oso onak. Batez ben Loiola. Batez ben Loiola. Aurretik unak edo Zahorre, Loiola oso onak egiten dauen. Hor dau bat, Loiola nibilitakoa bonboiak egiten, izango zen mozko zian, Loiolako bonboiak onak, Bai, zuri. Onak, Hoxe. Egisa zen, egisa. Zimai, iralde. Beak ion ez dena da, ez. Bale. Onak itxezian, Bonboiak oso onak itxezian. Oso onak. Azahorren bai, Alberto kinjakuak, Kristina kinjakuak. Banan, dekoraiten, Hane hote zian, 8 persona, holako mai baten, dekoraiten, gainean bonboiak itxiko. Horrin pensable, bonboioa egiten dau, Ferra Adria, eta Kop, horrek egiten dau, eta horren zen, horreko estaten dira, bonboia bakuitza, 13-14 euro bakuitzak. Holako bonboia, makinen hilekoa, txokolate eta horreta mogu da. Nire horri piten dauena, betik esan bida egisa, zatik bestela temeten un palo, betik egisa, bai pisutan, bai ingredientetan, eta bai danien. Eta ezin oso aldatu. Bueno, bada besterik, beste anekdotaren bat, bestela nekoa entzundu gaurkoz, eta urrengo artean. Ni horiak beste hiru ordu barriketan, galdera egiten zuen, ez da arrixa guante izan, mitxatien bentzat, itxagote. Nekoa, txokolate janzu genia,